islarea. Ez, lehenengo pintura. Pintura? Ez. Andereño. Zer datz da hemen? Ez ki unaien kulpatik ez zaigo ondatea. Ez que lehen amaia rebotado. Ez que Jorit izan da. Ez da egin behar. Ez ki unai ez zaigo ateratzen. Zer gertatzen da? Ez que oso zaila da. Egia da, zaila da guretzat. Segi probatzen. Natu? Gurekin? Venga? Andereño. Zer gertatzen da? Hau ere, igor esnatu. Itxen ez zaila den. Venga, saiatzen bagera lortuko dugu. Bai, gogoratuko dugu zer bota behar du. Bai, lehenengo xaboia eta gero ospila. Gero pintura eta gero gata. Lehenengo sanura. Eta bigarren, Xaboia. eta hirugarrena, Ospila. eta azkenik, Gatza. Andereño, atera da! Hala, atera da. Ekintzailea izan